ezaguri nagusi bat baldin badu Kathy Mansfield hemen aurkezten dugun bigarren liburu honen egilea da bere jatorria, asko markatu bezulea. Bera jaioz ez Zelanda berrikoa dugu, eta kokatu dago 20. mendearen hasieran, eta orduko Zelanda berriko idazle asko gertatzen zitzaien bezala, asko eta asko markatu zituen biziziala Britainia Handiari begira, ez da, hango kulturaren parte balia bezala, beraien kultur referentziak hango balituzte bezala. Horren horrek berari ekarri zion barroko eten bat bezala, ez da, batetik ikuste zuen, beran Zelanda berrikoa zen, lurraldea izugarri maite zuen, baina han bertan ere arro sentitzen zen, batetik maorien kultura zuelako arroz egite zitzaion, bestetik ikuste zuen Britainia Handikoa ere etzela, eta horren berari sortu zion egun esan hori bat. Eta azkenean, erabaki zuen, 25-26 urte zituela, azkenean bere erreferentzia nagusiak Britainia Handia zituenez, ara bizitzera joan zen, baina han ere beti kanpotartzak hartu zuten. Horren inoizetan gustora sentitu. Horren bere bizitza pixkana juntzan nola balantzak eman ezkuntzan batetik bestea, batian hasi izan bizitzen Zelanda berrean, gero joan zen Britainia Handira, Frantziara joan zen, Grezia ibiltzen, Alemania ibiltzen, eta berari kalte egin zion beste gauza bi bat izan zen, jasan izan behar izan zuenetako zera bat izan zen, bere osasun txarra. Horren, etengabeko minak, oinazeak izan zituen, eta horrek, idazteko orduan ere, eragin handia zuen, bere pertsonaia nagusiak, denak dute utxunen bat, ez da, labeziaren bat, denak dute zerbaiten bila, beha ibiltzen bezala. Beha ibiltzen bizitza guztian, lagunen bila, maitasunaren bila, baten besoetan jauz izan, besteenetan, inorketzun zorion zuen egin, eta bizi behar izan zuen, bizi nahi eta ezin horrekin. Zerbait nahi, eta zer nahi zuen ez jakitea egin. Eta horrek, sufrimentu handik ere egin zizkion, oso gazteri hiltzera eran zuen. Behar, Britainia Handira joan zenean, bohemio bizitzari heldu ziren, ez da? Lagun egin zen, D.H. Lawrence, Virginia Woolf, holakoekin, eta haien moduko bohemio bizitzara eman zuen, baten lagun egin, bestearen maitale, Joan Etorri handiak, Gorabel handiak, eta horiek denak eragin zioten osasun txarrari, aipatu dituetana, eta azkenean tuberkulosia jota hiltzen bera. Eta zer gertatzen zaigu bere liburuetan, askotan izaten da bezala, denoi bestera egiten diguna, zerranlako aguzara bat izan dugun, eta nola bizi izanean, berak txikitan ezagutu zuen, esan hori zaiona, zimodu Victoria Erra, Victoria Erreginaren garaikoa. Horren, garai hartan, berak pixkalazia, Zelanda berriko kolono jendia edo bezala, edo haien ondorengoak. Eta orduan, behen mundua zan, dena festa, zaten da bezala ezerrezka festa, dena lau arpaiaz tutoretua, dena laburre kolorikoa, eta alako batean, bere historia laburretan, bera historia laburren egitea da, eta 20. mendean nagusienetakoa, batean, edertasun horrein artean, sortzen da, nota, zaten bezala, nota distorsiozko nota, ez da? Ez dakin horren egiotza dela, uste gabean, dena daude pake santuan, eta alako batean, egiotza bat gertatzen da. Dia batean, bizitzan gertatzen zaizkiko bezalakoak, denak ustegarrekoak, sorpresak, hankazgora jartzen digutena gure bizitza eta gure bizimodua. Horren behar, bere lan guztietan beti hori egiten du, ezta? Dena pake-pakean doa, igual ari zaigu deskribatzen Zelanda berriko paisaia zoragarri bat, eta halako batean betzugarri bat gertatzen da. Norbait hilda hartzen da, edo odol gutzu bat agazten ez dakin doan, edo gero horren ikerketa bat eskatzen du, eta horrela, etengabe ustagarrikoak eta emango gaizkigu ezala. Ze pentsa sortu nahiko hori ezala. Eta horrean, behar zer bilatzen du, hartzen ditu bere pertsonaiak, ematen die asareko deskribaketa bat, hitz doi eta erabiliz, atarikako itzi gabe, eta gero bereala, alduen neurrian, saiatzen da, pertsonaien harima aztarrek egiten ezala, ez da? Honek ze utxune ditu, honek ze gabezi ditu, pertsona honek ze sufrimentu mota dut. Horren egiten digu iparez pare jarri, eta pixkana, izango galiz bezala, aurrez aurre jartzen digu, guk geuk ere gure burua bertan ikusi izan dezagun.
dena inun etxe ezina, gertatzen zitzaiona, ezin inun gorpozik bizi, biletari jardun, eta gero beste alderdi bat, nahiko berak aipatzen duena da, ikusten dena den bere historia laburra guetan da, komunikatu ezin ez da. Jendeak badu barrenean zer esana, esan nahiko luke, baina ez du aukerarik aurkitzen norekin hitz egiteko edo nor izango pertsonarik edukiena bere barren hori guzteko. Eta horrela urteak baten dira, eta bakoitzaren arra barruan dago da hori egitituz doa, eta azkenean bere personalietan ikusten da, dena izortze zeila azkenean sekulako korapiloa, eta aliantzia trabatuta bizibian artean. Eta hori, berak esate zuen esaldi batekin behar bada bukatzeko, berak esate zuen, zer batez edarra badan bizitza, gure inguruan biltzen baditugu, guri bezala, liburu gustatzen zaizkigu jendia, edo gure antzeko